Nik ez dakat beharrikan beste pertsona baten gorputza juzgatzeko, ni neliakin posen nagoanean. Txikitatik, XXL taia erabili izan dut. Ni XXL naiz oinetan, 58 taia daukat. Gauza askotan, baina nik uste dut deigarriena izan daitekeela altuera. Ni XXL naiz, gorputza ikusita, eta baita ere arropan kontuarekin. Bat 93 neurtzen dut, eta, klaro, nesketan orain arte ez da oso ohikoa. Ne gorpuzkeran ez, beti izan naiz kanon ezagutzen denan kanpoko gorpuzkeran. Ez nau definitu, baina ene bizitzako momentu asko markau izan ditu. 58 dauka, txikerra nintzenetik, 15-16 urtekin baneukan taia hau. Beti galdetzen ziaten, baina noiz arte hasiko zara, nik esaten nuena edo erantzuten nuena zen, neurtzen dudan arte. Urte haietan bakarrik oso marka zehatzak edo, ekarri behar zizkidaten, adibidez, marka zehatz bat Adidas batzuk txuriak, eta horrek igual 25 urtera arte edo beti paiera berdinan neukan. Pozik nengoela eta asko gustatzen zitzaidala altua izatea, eske pasada bat da, edo norazoa zela kontzertu batetara, edo jende asko dagoen toki batetara, eske da lehenengo filan egotea bezala. Amonaren etxean, bateak dira superbaxuak, eta horregatik normalean jartzen dut horrelako moño bat deitzen diodala el moño avisador, hau da ja ikaspen prozesu baten ondorio. Makurtzen naiz eta kolpatzen baldin badut moñoa, horrek esan nahi du enaizela behar bezain beste makurtu. Normalean, arazoak ditut, batxutan modeloa edo beste atxutan taia aurkitzea, zaitik ez da erreza. Tamaina aurkitzen dut, baina modeloa ez. Gehien bat arropa topatzerako orduan. Askotan, arropa eta bar aukeratzeko momentuan, ez dela XXL taiako hainbeste arropa egoten. Lehenago, zegoen da asko inguruan, 2-3 XL taiak sartzen zituena. Eta gainera oso garestiak ziren. Baina batean desagertu egin dira, jun behar deu pixkatu rutirago, beste da batera, gure taiako arropak erostera. Eguneroko bizitza dago eginda, hain altua ez den jendearentzat, ez dakit egin zidaten pixkat desberdin altuagoa egiteagatik, ere egin zidaten ezkertiarra izatea. Gauzak ere aldatzen dira gehiago. Arropak ere bai selekzionatu bezala egiten dira. Kaltzetinak ere adibidez apurtzen dira, zeti bakarrik 50 arte egiten dituzte. Denda askotan, da taia handixena, estu dakat, adibidez, kamiseta bat da XL eta hemendikan ondo baino gero bularretara izten denean ez aizartzen. Baina egia da, geroz eta gehiago, horrelako gorputzak onartuago uste dut badaudela, eta gero eta aukera gehiago dago ere janzteko. Nik orokorrean beti onartuta sentitu naiz, egia da, txikiago nintzenean, beti ez, erresa dela potoloa denarekin sartzea, edo betaurreko dunarekin sartzea, baina egia da, ni beti ongi sentitu naizela eta pertsonek ez dutela lortu niri minik egitea, ez? Ni beti oso ongi sentitu naiz, izan ere txikitatik izan naiz beti klaseko altuena, leku guztietan altuena, eta ezakit ongi eraman dut. Egia da prozesu luze bat izan dela, baina gaur egunean nik nire gorpuzkeakin oso harro nago. Ispiluan behiatzen naizenean nire gorputza guztokoet. Ohituta nago eta gainera, ez dakit graziaz edo tamales, baina ez diot garrantzi askorik ematen. Alde batetik, ni nire gorputza azeptatzen dutelako, eta oso guztua sentitzen naizenako, baina gero badaude, jendearen iritziari buruz gaizki sentiratzen dutenak. Batzuetan komentarioren bat, edo noizbait argaltzen balin banaiz, ez, mundu guztia, ze guapa, ez, baina loditzen zarenean, inork ez dizu esaten ze guapa, hori egia da. Egia da, nik sorte aukidetela nire gorpuzkera betikan inoiz ez diatela parreikin. Argala izatea iruditzen du positiboa dela eta potoloa izatea, ez. Azkenian nigan jaiotzen dira beldurroiek eta konplejo horiek, baina kanpoan ikusten danakiko.
Badaude bidaiatzeko orduan komediak, ze, klaro, esango didazuen nola sartuko garen autobus batean, hain estuak direnean, asentuen arteko tarte hoiek. Osea, ni beti hegazkinean noanean, joan behar naiz, XL edo zabalera edo luzera handiagoa duten asentu hoiek ordaintzera, edo emergentziako asentu hoietan. Baina, klaro, gero hor ere baduzu zure erantzunkizuna, zertatzen bada zerbait galdian zehar, altu baten esku, zaude, oso esku honetan, eta ondietan, ziurrenik. Ni gustora nago, gorputza daukadana. Ez dugu zergaitik aldatu behar, baina, bueno, bai gustatuko litzaidake, batzutan topatzea nire gustoko playerak. Ez nuen aldeketa ikingo, baina gisa da nik antzeslia izan da, batzutan, perfil batzutan nahi dezu sartu, eta ezinezkoa da bar. Kasu horietan, gustauko litzaike ez, nire gorpuzkera aldatu ahal izana. Beira, askotan galdetu didate, eta nik nire burua eta nire gorputza guain daun bezala maite dut. Orduan, zuk ezinak aldatuko, ez? Enuke nahi desberdin izango. Hor daukat buruan, gutxienez, ez dakit XXL, pues XL-era pasatzea, ez? Pixkat, ez zain beste estetikagatik baizik eta, nik ere nabaritzen dut belaunak, askotan salto egin behar dut, korrika egin behar dut, batzuetan ere airea pixkat falta zait, eta egia da nahiko harina ibiltzen naizela salto egiteko, dantzatzeko eta bar, baina, geroz eta kilo gutxiagorekin, geroz eta harinago egongo nintzateke. Baldin bazoaz, kuadrillarekin festetara edo festival batetara, zuzara el punto de encuentro. Claro, zer gertatzen da. Zuzoaz komunera eta, claro, non dago jendea. Ja, nik batzutan pentsatu izan dut globo edo pusika bat kuadrillako pertsona basuenari jartzea, horrela ikusi ahalko dut non dauden. Nik esango nuke jendea batzuetan krudela dela gorputzez normatiboekin, eta askotan ere lagunartean eta nahi gabe, ez? Pues argaltzea pixka bat ongi etorriko litzaizuke edo... Nire ustez gizartea asko dauka aurrera egiteko gorputzez normalekin. Orokorrean normatik ateratzen den guztiarekin, ez? Ja dau, desberdin izatean noi beldurroi, nik ez detara inoz ulertuko zeba gorputz desberdin batek hainbeste ankertasun aldun esnaz. Baina ez nire kasuan, alako txuaskero daukat edo, me resbala bastante, baina jendea orokorrean, jendea kruela da, bai. Niri adibidez gertatu zait, ikasi nuen antzerki eskola batean, ez, ziren bi irakasle beti hor lakaina sartzen, ez, aktorea izan nahi baduzu, argaldu behar izango zara, ze beti gongo zara, paper berdinetan enkasilatuta, ez dakiz zer. Bi bide bezala, oda, krudelkeri sakon bat, o ja normalizatu indu. Nik jasan dut, eta gaur egun ere jasaten dut. Bai lanean, bai kaletikan noanean. 17 urterekin hartu ninduten, figurazio moduan, eta, hor bazen zuzendari oso zorrotz bat, eta oso, lehengo estilotakoa, zegoen egun horretan prueba de vestuario, ez? Eta bera, begira geratu zitzaidan, eta esan zidan, a bera esta gorda, como la tapamos. Bebai, gorrot hori askotan jaiotzen dela pertsonetatik, ja, beraiekiko gorrotu dakatenak. Sare sozialetan ikusten detengna gaitxik, neria excepzioa dela. Ze ikusten da hori influencerrak ze atake sufritzen dituzten, eta esatezu, zenbat lan daun, oraindikan, ze arazoak jendiak ez. Nik antzerkia bukatu nuen, lanean hasi nintzen, eta momentuz nire gorputzaren gatik ez didate ez inoiz esan. Edo agian bai, baina ez didate arrazoi hori eman. Etortzen zai burua, bai arropa... Praketan. Prakentaiak. Fisikoa, hori da, gorputzarekin zerikusia duten gauzak. Nire familia ere XXL dela esango nuke. Orduan, beti nire inguruan nik ongi ikusi izan dut. Izatea desberdina dena normak ezartzen duenari, eta niretzat hori oso berezia da.